Kaixo, probabilitateari buruzko 5. bideoa grabatzen ari naiz, eta kasu honetan baldintzatutako probabilitatea ikasiko dugu, bale? Bien, gogoratu nahi dut zeo zer hasi baino lehen, bale? Zerbait. Adibidez, bi gertaerak batera ezinak badira, hau da, ez daukate ezer komun, honen probabilitatea izango da batura, bale? Bale, orduan, hau badaukat, union, horrek esan nahi du batu behar ditudala probabilitateak, bale? Adibidez, karta bat ateratzen dugu multzo batetik. Zein da urre edo kopa izatearen probabilitatea. Hauek batera ezinak dira. Ezin da egon karta bat urrezkoa eta kopazkoa dena, bale? Orduan, kasu honetan, batu behar ditut probabilitateak, bale? Urrezko kartak dira 10, kopazko kartak dira 10, orduan hau da 0,5 probabilitatea, bale? Bien, hori alde batetik. Batzeko probabilitateak gertaerak batera ezinak izan behar dira, bale? Bien, eta orain ebaketaren probabilitatea. Bale, ebaketaren probabilitatea kalkulatzen dugu biderkatzen, bale? Ados? Orduan, zeinu hau ikusten badugu, ebaketaren zeinua ikusten badugu, horrek esan nahi du biderketa egin behar dudala. Bale? Bien, hori gogoratu nahi dut alde batetik. Bale. Orain, baldintzatutako probabilitatea. Bale. Hori erderaz da probabilidad condicionada. Bale? Condicionada. Orduan, horrek esan nahi du baldintza bat dagoela. Bale? Ulertuko duzue, adibide batean, ulertuko duzue oso ondo, noiz jakin edo noiz asmatu baldintzazko probabilitatea dela, baldintzatutako probabilitatea dela, bale? Orduan, adibide bat jarriko dizuet zuek ondo ulertzeko. Bale, imagina ezazue, poltsa batean, badaukagula 5 bola beltz eta 2 bola zuri, bale? Orduan, eskatzen didate kalkulatzeko zein den 2 beltz ateratzeko probabilitatea. Eta nik ateratzen dudanean poltsatik bola bat, sartzen dut berriro, eta ateratzen dut bigarrena, bale? Orduan, zein da beltza eta beltza ateratzearen probabilitatea, bale? Bien, kasu honetan, hau izango da beltza ateratzearen probabilitatea, bider beltza ateratzearen probabilitatea. Bale? Kasu honetan, lehenengoz ateratzen dudana, ez dauka efekturik bigarrenean. Ze ateratzen dudan bola, sartzen dut berriro. Orduan, bigarren kasuan, bolak berberak dira, hau da, 7 bola daude, eta beltzak berberak dira, 5 egongo dira. Bale? Orduan, lehenengoan ateratzen denak ez dauka efekturik bigarrenean. Bale? Orduan, zein da beltza ateratzearen probabilitatea? Lehenengo kasuan izango da 5 zati 7. Badaude 7 bola eta 5 dira beltz. Eta
bola sartzen dut berriro poltsan, orduan bigarrena beltza ateratzearen probabilitatea izango da berbera. Ze geratzen dira 5 beltz eta 7 bola. Vale? Orduan hau da 25 zati 59. Vale? Bien. Orduan, hemen ez dago baldintzatutako probabilitatea bola sartzen dudalako berriro poltsan. Vale, orain, imagina ezazue. Berbera, badaukat poltsa bat, 5 dira beltz, eta 2 dira zuri. Vale? Eta orain, esaten digute, ateratzen dugu lehenengo bola, baina ez dugu sartzen poltsan, eta ateratzen dugu bigarren bola. Zein da biak beltzak izatearen probabilitatea. Kasu honetan, lehenengoan gertatzen dena bada baldintza bat bigarrenean. Ze bola kentzen dut eta ez dut sartzen berriro poltsan. Vale? Orduan, hau izango da biderketa, vale? Baina hemen bigarren kasuan badago baldintza bat. Vale? Ze depende zer gertatzen den lehenengoan, baldintza aldatzen da. Vale? Orduan, baldintza marra honekin adierazten dugu. Vale? Orduan, biak beltzak izateko zer gertatu behar da? Lehenengoa beltza izan behar da, eta gero, lehenengoa beltza izan dela jakinda, zein da probabilitatea, bigarrena beltza izatearen probabilitatea. Vale? Orduan, hau da baldintzatutako probabilitatea. Ze lehenengoan gertatu dena, baldintza bat bigarrenean gertatzen dela. Vale? Orduan, zein da lehenengoa beltza izatearen probabilitatea? Vale, pues lehenengoa beltza izatearen probabilitatea izango da. 7 bola daude eta 5 dira beltz. Vale? Orduan, beltza dena ateratzen dugu kanpora eta ez dugu sartzen berriro. Beitu, lehenengo kasuan atera dugu, baina gero sartu dugu berriro. Kasu honetan ez dugu sartzen. Vale? Orduan, zein da bigarren bola beltza izatearen probabilitatea jakinda lehenengoa beltza izan dela. Pues geratuko zaizkit 6 bola eta lehenengoa beltza izan denez 4 beltz geratzen dira barruan. Orduan hau da 20 zati 52. Vale? 10 zati 21. Bien, pues hau da baldintzatutako probabilitatea. Vale? Orduan, aurrekoan gertatu dena, baldintza bat da, bigarrena kalkulatzeko. Vale? Orduan, hor dago desberdintasuna. Baldintzatutako baldintzatutako probabilitatea kalkulatzeko, normalean bi gertaera daude, eta lehenengoan gertatu dena, bigarrenean efektua edo kontutan hartu behar dugu bigarrenearen probabilitatea kalkulatzeko. Vale? Vale, ba. Pues hurrengo bideoan gehiago baldintzatutako probabilitateari buruz. Vale? Venga, eskerrik asko entzutagatik. Agur.